agurtuta astera, goaz ia ala, ikusita guztiak, bueltan gabiltzala, haundia bada gaurko jaiaren itzala, bere ospakizunak merezi bezala, ekarri gaituenak elkartu gaitzala, ekarri gaituenak elkartu gaitzala. Urkiola, beste behin tradizioaren eta fedearen lekuko izango da gaurko egunez. Paduako San Antonioren omenez, milazak lagun urreratu dira santutegira. Josu López Villalba, alkarteko arduraduna, pozik. Pues una gozada encontrarme con la gente. Dos cosas, que se habla muchísimo euskera aquí y que hay gente mayor. Y muchos hombres, sobre todo, con su maquila, con su palo, y están en misa, tranquilamente. Goizeko 10etan ospatu da lehenengo mesea, eta eguerdian onmario izeta gotzaina egonda. Krisialdian alkar banatzearen garrantzia azpimarratu dau Beronek. También hoy, en estos tiempos duros de crisis, debemos aprender de San Antonio a compartir nuestra mesa, nuestra casa y nuestra vida. Urkiolako santutegi aurrean dagoan harriari neskalaguna edo mutilaguna aurkitzeko bueltak emotea aspaldiko tradizioa da, eta jenteak errespetaten dau. Begira, eskumara, nobia topetako eta senarra mantenitzeko. Zen nire gizonak esaten deu nobia topetia ez da larazo, ez baizik gero mantenitzea urteak zehar. Eta, karo, eskerrera moten badozuz, borduen ibili dozun bide guztie galduta, eta norbait, igual biako deu. Eta horregaitik eskerrera. Baserritarrak eta bere zainak egutegian apuntauta daukien arren gaurko eguna, nekazariek be krisialdia igarri dabe. Bueno, ez da txarra izaten, ona izaten da, baina aspaldeko urtietan asko gaztau da. Oso asko gaztau da, ez da gizeati da. Gero krisixebe baula esaten da eta... 1777tik ospatzen da erromeria Anbotoren magalean. Gaur joateko aukerarik euki estozuen ontzat, domekan errepetizioa izango da. El próximo domingo, que es fiesta, repetición, ya vendrán más jóvenes.